Egunon. Esan moduan Azoka Telebista orkestera nator. Azokak irauten dagoen egunetan eta Azokako ordutegian emisio jarraitua eskainiko dagoen euskarazko tokiko telebista bat piztuko da Azokako egunetan. Eta telebista hau toki telebista guztietan jarraitu ahal izango da, baina ez bakarrik telebista bidez, baizik eta streaming bidez Azoka beraren webgunean. Beraz, 5 egunez martxan izango dugu kanal tematiko kultural bat, euskal kulturaren gainekoa eta 100% euskarazko edukiez osatutakoa. Landakon bertan kokatuta dauko gure platua eta bertatik zuzenean hainbat saio eskainiko ditugu, Amaia DJ edo Azokan gaur izeneko magazinak, baina Azokatik landako gunean gertatzen dena, naiz landako gunetik kanpora beste gunetan gertatzen denaren berri jasoko da gune honetan. Beraz, esan daigun Azoka Telebistari esker, Azokan gertatzen dena zuzenean eskaini ahal izango dugula eta Azokatik bertatik jarraitzeaz gain, beste toki batzutatik jarraitu ahal izango da eta modu honetara Durangotik haratago hedatuko dugu Azoka bera. Goiena da, Euskal Hedabideen arteko elkarlana sustatzeko sortu zen gune honen kudeaketaz arduratzen dena. Eta orain txanda, Ahotsenea gureari.